Kaixo, Martin. Xo, berdin, Zemun. ondo beha bai, oso ondo. Aizu, mila esker etortzeagatik benetan. Beste zare, bai, ze gutxo. Martin etxainen Zumaiaga zenbat maiteratzen Zumaia. Barzogatik polita delako puntu. Zumaia oso polita da, bai ez. Bai, politia, guztua baina bai, politia da, bai. Kostaldean bi hondagetza itsasoari lotuta, baina zuege itsasoarekin lotuta dagoen pertsona bat zera, ez? Bai, azkenean, esango dugu, astea zazpion bali mazkau, zazpionetatik gehienak itxaso pasatzen jau, entrenatzen, da bai, itxasmuti ez, baina bai, bertan ibiltzea bai. Nola ez zinen agau munduan. Bueno, ni aurrena 10 urte azpitikan, 8 behatzi bat urte induskala futbolien egin izan Zumaian, da futboleago ez genuen balio. Da, gero txirrindularitza beti gustatzen, da, claro, berez arrauna baino edadik, ez, arrauneako, da, txirrindularitzan zin izan, txirrindularitzan bastante moldatze ginean, da, bueno, ondo, baina bio japein edadia, etorritzatenean arrauneako, Zumaiako telmodun arraun elkartzen hasi izan arraunean, da, eta antxe, hola xa, hasi ginen, infantiletan hasi ginen. Esan duzu futbola, txirrindularitza futbolen ez zinean hain gustoa ibili, txirrindularitzan bai zelako esperientzia duzu ogoitzapena txirrindularitza. Bueno, txirrindularitzan oso oroitzapen honak, bai, momentu politazko zeu zizkidun, gero 2012 taldekako Gipuzkoako txapelketa hasi genuen, kontrarrelojean, da, bai, horrek motibo egite zizun da guztu, egite zinean, klaro, ez ginen zer. Egite ginen, eskolarretako bizikleta zan azkenean, da, Zumaiako taldean ibiltze ginen, da, momentu asko erregalo zizkigu, baina, da, geroako afizio, guainen temporan ez garen arronen bizikletan ibiltzea, eta zean da, bere zea oroitzapen honak badazka baino. Hoxe, bere beria. Asko eman duzu bizikleta, Bai, gero nire aitaren ni beti bizikletan ezautu izan dut, arraun utzi zunean nire aitaren beti bizikleta, eta bereko herrian beti bizikletan, da asko ikusi izan duten deporte, etxean bizikleta. Aitak ere, pixka bat mundu horietatik ibilita gomendio batzuk emango zizkizunez. Bai, asko, gomendio asko, aitak, bai. Gorra da, eta gomendio asko, eta aitak da, amak gomendio asko man izan dixi beti, bai. Noiz izan zan, iguala esan jazu, baina txirrindularitzatik agaunera pasazinen momentua. Da, zer martu edo ez da izan martu edo, infantil aurrenengo urtia. Infantilean aurrenengo urtia, ez da, 14 bat urtekin nola, 15 bat urtekin, orduan txoko nintzen zara. Arraune orduan txe, edadian akanean. 15 bat urte izango ya, 15 bat urte. Zer deskubritu duzu agaunari esker? Agaunakin, gauza asko, da kenduko genitun gauza asko. Da pertsona asko ezautu ditut eta aldatu genitun gauza pilo bat ezautu ditut. Lagunak? Bai, lagun asko, mundu ehar bat, mundu sakrifikau bat, baina mundu ehar bat ikusi. Eta ezautzen nahi niz bendigan, da bendigan gaztia nahiz, da espero bendigan asko zegei gaztia. Zenbat dute dituzu? Niko eta bi gotek bin betut. Eta zazpi. Nire Baina agaunak ere edukiko du beste kirol batek ez duen zerbaitez, zer esango ez duke dela agaunaren berezitasuna. Arraunan berezitasuna, ez da,
oso lotua dela, da beste deporte askoekiko, eske ez dakit, ezberdina da, ze konparaketa ez dakit, enuke jakingo ze konparaketa egin, baino, ez dakit, beste mundu aparte bada. Jende askoek ikuste arraunlai baten bizimodu nolako dan larun batetik, edo hasi igandetik igande, urrengo igandeaino, ez dakit, zuauta don pertsona baten deportea da azkenean. Oso sakrifikoa dela beste deporte askokin konparatuta. Hori izan behar du, entrenamenduak ia egunero nik dakat gelakite bat, eta beti esaten dugu astero 6 egun entrenatzen dutela agaunean. Bai, normalian, behin azaruan hastea generalian entrenatzen, irailen temporada eta azaruan hastea berriz entrenatzen da. Azaruan ez, baina abenduan erdialdetik ja behin gabonak urratzen nahi dela, hastian 6 egunetan entrenatzen. Hastian 6 egun, da balin bazoe gure modu piskakilotan goian, albalin jai egun hortan, korrika, o bizikleta, o zozein behintzat. Eta denboraldi horretan oso lotuta, oso dependiente egon behaztea agaunakin, eta planak oso egoera zailean egin beharko dituzu ez. Bai. Azkenean, temporadan zabenian da laguna gazteguruan ez da egin nuen joazela eta ez da egize plan dola eta zeu dakazu behatzitatik amaik eta entrenamentua larun batian, baino ezin dezu inoa junz, entrenamentua gazu eta hori ja esan gizu, temporadan oso sartuta zabenian, pixka margena bat gazu, baino alare da gauza asko kentzizkizu, lagunan plan asko, familiakin enun baita jun da, adibidez, familia temporadan zabenia jutea bazkai eta familikoak, eta zeu ezin dezu, entrenamentu gazula gatzaldian, da ez dezu nahi, eta dia gauza asko ken emetuzu zure bizitzatean arren nire hori nazu. Eta familiak zer izan dizu agaunaren inguruan, suposatzen dut hor egon giala apoiatzen, animatzen. Bai, nahi arraunea familiak bultzau zian, egia zen. Nire ama arraunen hil izan, nire atxare arraunen ibili izan da betidan, da oso sartuta onda, nire osabare arraunen ibili izan bi osabak, nire anaiare arraunen hiltza aurten azia gurekin, bai, da neure betidan itxian arrauna ikusi izan dut, betidan arrauna, beti. Ez txiki-txikitatik osaba ze ekipotako erropa jantzi eta osabai animatzea, beti. Así que arraunan guretzako izan detxian, deporte estrella. Emango zezun aukera bidaiatzeko ez? Bidaiatzeko Galizia, fondaneko bi urtean, baina bai, toki asko ikuste juzu. Toki eremu, estropa eremu asko ere, zautzen juzu horko desberdintasunak, ze nolako daian, nundi gun berdan, ze ez da nimer, ze bai inberdan. Toki asko ezautzen juzu, baina bidaiau esateana Galizia. Baina kontsako bat ere egongo zinen sentituko zenu nola den egun horretan agaun egitea, ez? Bai, egun hori da, arraunlai batek bere arraun irudian zoze nahi balin badu lortu, gehienak esan dizuek kontxa. Esate ez duenak, ez dakilako zezan. Baina kontxa baten zartzia eta kontxa baten estropa bat jolaztia eta gainak geuk genuen bezala aukera, horrezko txanda baten jolaztia, hori da arraunlai batentzako, nizare, futbolista batentzako ez da, balon de oro ematio, Championsa jolaztia ezela da, nizare. Baina hori da, eske ez da, nola esan, hori da hostia. Guartzea zure lehenengo kontxako banderaz. Bai, akordatzen naiz. Bai, dana, hiru egunetan jolastu nun, suerte hori xeukin nun, eliminatoia horreneko igandia eta bigarreneko igandia jolastu nituen, eta dana akordatzen naiz, bai. Da, hostia, gaina hori jokin, hori txubilik ginen pikian da zen, da horrek nire zelo sumaiak batentzako eta batentzako gaina kontxan da, gaina hori jokin hori biltzia, ez da kapresirik, Eta nola eta sumaiak batek detaiko
agaunen elkartean egogetzen da. Hor juveniletatik senior eta salto itxeko maila hortan, claro, gu juvenila ginen, Zumaian ja traineru bat osatuta zeon, eta egin behar genuen, Arraunia beste nun bat jagun. Eta Getaira juteko aukera izan nun, eta bi aldiz pentsatu gabe, Getaiko klubakin harremanetan jarren izan, da area hon izan. Agauna oso kirol inestablea iruditzen zen, zergatik adibidez pelotan frontoia hor dago. Itsasoa ere, baina itsasoa egunero ez dago egoera berdinean, eta egokitu beharko zeate olatuetara itsasoaren egoerara, ez? Bai, zeuk esan dezuna, itsasoa ez zazu zuri egokituko, zuk egokitu duzu itsasoa. Palka jarri, tosta altzadora galimea, tosta galtza, bomba jarri, bomba jarri. Zuk egokitu behar duzu itsasoa, ze itsasoa gainez zu ez ezer errealauko, eta ez dizu zenen zu baria, bihar bari izango zu. Ez, itsasoa sorpresa beti izateko, da zuk egokitu duzu. Haue ikusteko joera duzue itsasoa nola egongo den, esan ez dut egugaldietan edo internetez edo begiratzen duzue itsasoaren egoera. Generalean, larumatian estropa bali bada, ni gure patroia astelenetik behira astea baina. Astelena, asteak beti behira entrena hori eta bai, beti behira, zapatu nola bitxazu egon, ze gualdi, ze parte, aizian hundik ematen, ze danak prepauta juteko ez, gutxi gara bera, egon bezu prez, ze ekipo, ze nola jun bezun, ze eraman behituzun area, bai, azte ja behira, azte betenen nungo behira, azte genia. Baina, eta ipatu gauza bat, nahiz eta Getariako agauntalean egon, adibidez, Zumaiako telmodeunek asko esango duzu ez. Bai, nahi Zumaiakako elkarteak momentu asko erregala dizkit, kendu indizkiten bezala, baina bai, nire hasierako klub bat da, nahi Arraunian erakutsi zian, baina Arraunian esperientzia hartu duten toki bat, esperientzia esango dugu, infantiletatik kadete, juvenil, senior izateainoko eskola hori Zumaian leuk izan dut, eta nahi Arraun erakutsi duten kluba Zumaia da, azkenean. Nahi ematen dutena Zumaia guantxe hori da. Ikasian dutela. Zer izan da Arraun munduan eduki duzun helbururik nagusiena edo logotu nahi izan dezuna. Izan nahi dutena guaindikan lortzeko da, ez? Bai? Nire helburua guaindikan lortzeko azkar. Kontxa bat eta liga bat irabaztia. Baina, helburu zaila dira. Baina, ne guztien eta gaten edadeakin lortu dituten banderako esango dut garaipenak, ni oso eta satisfetxo nahu eta kenduken itxuzken gauza batzu dira. Lortutakoa nola bai, norbean politikoan gaude eta baloratu ez. Bai, hoi da. Norbean balora egin bezu. Dakasuna balora hau, da horrek ematizu neoskortu zaunakin, gehion bilagun. Hoi da, zoriontzua izatea. Hoi da. Portu batetik galdetzen badizut, zein esango zenidake. Nondik galdetuta? Portu bat. Portu bat? Bai. Netzo portu bat, Getaiko portu bat. Getaiko. Bai. Getaiko portu bat. Bai. Polita da, Polita da, bere karma. Bai. Eta esango dizu. Bai, egunero gau, eta bai. Agauna debatea utzita, ozen pixka bakin ezagutzea. Badakita gauna eguneko
egun baten eguneko zati handi bat kenduko dizula, baina zure lana edukiko zure ikasketak egingo zenituen, zer ikasi zenuen. Bueno, ikasi, ni DBH bukau nunean lanian hasteko aukera eduki nuen. Oso ondo. Eta arrezkeo lanian, 17 urte ezkeoztik lanian, guain arte. Nun, Guain momentuan bombaz askoen enpresan nabil lanian, eta hantxe, hantxe. pozuk. Pozik, zatik ez da. Zer musika entzuten duzu? Bolara egitzen jo. Nik bai. Bolara izaten jo, baina danetik egitzen bai. Euskal musika, ez? Oire pixka egitzen du bai. Eta zaletasunak gelditzen zaizun eguneko zati txiki eta mugestu hobetak zer egitea gustatzen zaizu. Laguna egin egon, ez da egin. Normalen automobilismo uzatzago asko, nahiz da afizio garesti izan, baina hoxe, laguna egin egotia, generalki laguna egin egotia, denboa libreak gaunien, behar egin egon. Lagunak ere, nahiz eta askotan zure untxunea izan, animatuko dizute agaunean ondo ibiltzeaz, ez? Bai, arra gore bai egitxe baina asko laguntzei bai, da animatzi zu eta estropa gota guan efrontazia, zemuz da zea eta baina bai, apoiatzi zu. Bukatzen nahi gara, baina nire nuke hemen nahi jakin gabe zentzutiak zure gaur egungo kezkak maikin zer kentzen dizu loa gauetan. Lua kendu? Ez da hit. Zorionez kezka hundik ez da gau. Hola segi ez, hola dugu pixkatia, baina askotan lua lanak kentzizu. Baina bestela, suertez, ez dugu ezarri kentzen lua. Da hola segi hori. Nahi ez da, mila esko etotzea bat. Ez da ezarri. Bizarreko diago agur bat gure ikuslei. A ver, yo Agur. aio.